Egiten ari gana da, esango nuke, dantza eta musika ikuskizun bat. Eta bere dantza ikuskizun bat, musika zuzenean daukana, eta parte dramatiko bat edo aktore batek garatutako parte bat ere badaukana. Gipuzkoako dantzetan kanona, edo eskuliburua, edo manuala, edo eredua, izan du da, hori iztuetak, 19. gizaldian hasieran egin zuen dantza bilduma bat, edo dantza bilketa bat. Eta gaina, hori erabili izan du da, nahiko modu zurrun batean, ezta? Alegia, hau da, iztuetak 1824an bilduzuna, hau da, Gipuzkoako dantzak, eta ukiezina da, hau Biblia da, ezta? Eta nolabait ere, hau ikuitzen edo beste modu batera erabiltzen duna, da, eretiko bat edo hereje bat edo ez, nolabait ere hori izan du da, alako gauza ukiezin bat, ezta? Eta bezalde batetik, pixka bat, horren egilearen bizitzari behiratu ezkero, iztutaren bizitzari behiratu ezkero, ara nun ikusten dugun, bera, etzala inundik inora gizaki zurrun bat, ez da ezan persona zurrun bat, justu alderantzizko bat, ez? Nik esan nuke, libertario bat zala, ez? Eta oso persona berezia eta oso persona ez dakit, gauzak bere erara eta bere kasaitea gustatzen zaio norbait. Eta guk hor paradoxa bat ikusi dugu, ez? Alde batetik daukagu gauza bat, kanon edo eskuliburu bezala erabili dena, modu zurrun batean, eta hori egin duen egilea, ez da bat ere persona zurruna, oso persona heterodoxoa da, oso persona askea da, oso persona libertario. Hor paradoxa bat ikusten dugu argi eta garbi, ez da? Eta hori da pixka bat obraren abia puntua, ez? Pixka bat paradoxa hori, ez? Eta orduan obran saiatzen gerana da, pixka bat iztuetaren gure irakurketa bat egiten. Gu saiatzen gerana dela, neurri batean baita ere, ikusleari garai hartako Gipuzkoa, eta neurri gundi batean Euskal Herria, usten laguntzen. Eta hor, testu inguru hortan, ulertu behar da, edo hor txertatzen da iztuetaren bizitza. Eta azken batean hor badago doinu bat, pixka bat ikuskizun guzia lotzen duna, edo biltzen duna, eta horrekin zer ikusi handia daukana, ez gauzak norberak usten duen bezala egitearekin, ez? Guk azken batean ideia hori defendatzen dugu, ideia hori sostengatzen dugu, ez? Egin itzazu gauzak, baina egin itzazu zure era. Guk printzipio batean urritan irusaio ingotxu, baina, atiak irekita dauzkago edo, ez dakit, ez? Gustatuko lehizai guke, gainea horrar ez da formatu handikoa ere, esan nuke aurrekoetan, esatizu, 80 personatik gora abiltzen ginen, ez? Hemen ez ginen, beste horren, eskualdean behintzat egitea gustatuko lehizai guke. Eta, nik esango nuke, nahiz eta dantza ikuskizun bat izan, dantzaren zalea morratuak ez diran entzatero oso ikuskizun atxigina da. Nik ez dut inola espertuko da nik, hor musika zuzenean daukalako adibidez, sekulako puntu ematen dio, eta gaina anabasakoek ere, sekulako maila hartu dute, ez. Eta, gero antzerkiak, eta, badauka, ez aspertzeko behintzat, nik uste goza, eta, gero jakina dantza, ez, esan duguna, ez. Gipuzkoako dantzak, baina 21. gizaldian, ez.